nazkaturik nago. Ez odei, ez daukat ez zergatik zeratzen gertatzen izuzua, baina kezkaturik nago. Zeba, zu ere institutuari buruzko kotilleoak zabaldu nahi dituzu? Ez dira kotilleoa. Ez, nik ikusi. Oso kezkaturik gaude. Mesedez, zatozte eta kontatu dakizuen. Eta Santxer ikusi duzuen. Nire gelako bat lagun dezaizu dira, azkeneko 2008. Amar edo gehiago, gainera nik uste dut gure tutura inplikaturik dagoela. Zer diozu, patxi? Ez dut oso garri, baina oso raroa iruditzen zait. Bai, klase bukatu ondoren bat edo bi gelakidekin joten da bere bulegora eta jardira butatzen. Begira, nik ikutik ateratzen da. Eta oso begi dagoen ematen du. Adotu bat dugu esakotatzen baina. Begiz, laguntza bat dugu, zatotzen nirekin. Zatozen nire gelara, orain patxi dago. Orduan, esan bezala, Antziako Egipteko dinastietan, semea zen ondorengoa, beraz, Amenofiz hirugarren. Tebas bihurtzaren faraoiaren semea, izango da Amenofiz laugarren, ezta? Hori dela eta, eraikitzen dira bi tenplu nagusiak. Luxorreko tenplua. Ikusi duzu ez eraroa dagoen patxi? Bai. Izin zeitezko momentu. Bueno, gorkoz, klasea bukatu da, jarraituko dugu hurrengo saioan, baina mesedez, geraz dituzten ekin enar eta zio. Esan dietela zer eta enorri klasean gelditzea. Ateratzen ari dira, guazen eskutatzera. Zuek biak zatozten nirekin. Nora joango dira, guazen beratzetik. Ikusiko gaitu, guazen lizkutaturik. Batxilergora joan dira. Guazen ikustera zer dagoen.
baina zer egiten duzu hemen? Ez dakigu. Ez da posible hemendik ateratzea. Ez egin elokeriak eta guazen. Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua. Musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Egiarteko loturan eragin bezala, gure barneko guinak konpondu ditzala. Azareko liskarretan laguntza askoa, musikaren doinua. Hau ere itxita dago. Libre bat dago zure aurrean, erabakian itzesko aukera sorta. Emozio sortzaile dugu alboan, musikaren doinua. Ez dugu irtenbidea aurkitzen. Mesedez laguntza behar dugu. Demorazko daramago hemen galduta. Gure gurasoak oso kezkaturik egongo dira. Atura nahi duzuet, zatozten irekin. Parecía su ikusi.
zuretzat